Kimo baten landarekin lan egiten dugu, paisaialaritzan aritzen geha, eta zentzu hortan herrigunetan dauden kanpo espazio libre bakarrak naturalizatzeko berezko joera daukegu. Eremu naturalak mantendu eta bertako biztanleen beharretara egokitzeko prestatuak. Horregatik hemen ikastegitan egin zen esku hartze honetan, lehendik jolas konpakto edo betiko gaztelu egitura bat zegoen, belardi batean txertaturik, eta udalarekin hainbat topaketa, hainbat bilera, hainbat proposamen garatu ondoren, bertako aurrekin kontrastaturik, kanpo espazio baten proposamena itxi zen. Kanpo espazionek hainbat baldintza bete behar izan ditu. Batetik 6-12 urteko aurrentzat pentsatu behar izan du, bertan zeuden zuhaiztia kontserbatzea helburuzun, zeuden putzutzeko gune batzuk soluzionatu behar izan ditu, eta hain berdinan hori dana ingurune hurbileko material naturalekin, dala legarra, dala kasi egurra, dala inoxidablezko tobogana. Eta guzti horrek, bertako erliebea eraldatuz eta elementu horiek topografian zein espazioan txertatuz, aurrei taldean egoteaz aparte, erronka aukera desberdinak eskaini behar zizkien. Batetik taldean ibiltzeko zabu bat proposatu zen, azkenen kolumpio individualek baino talde kohesio hobea eskaintzen dutelako. Orekan ibiltzeko zotzen borrez osatutako egitura erraldoi bat eskaini izan ere, eta gero bestetik salto bat txertatu zen, topografian sortutako mendixka eta erliebekin integratuz. Horre guztiak azkenean kanpo eremu natural batean integratzen den jolas eremu bat du emaitza, eta guztia ikusten den bezala harmonian eta sintonian.